65 urte baino gehiagoko herritarrak dira. Askotan lapurretak ezin dira ekidin, baina badaude bai gomendio batzuk delitu horien biktima ez izateko. Kontuz konfidantzarekin, ez ezagunekin baita ere kontuz. Gauean etxean sartzerakoan giltzarekin itxi. Sartu etxean, bueltak eman, zerradurari, eta giltzak kendu. No, porque abrimos la puerta a cualquiera, yo al menos. Kutxazainean diru ateratzean ere kontuz. Bai, beti kontuz. Diru ateratzea juten nahi zenean, goizian. Jendia dagoenean. Orain beroarekin bitxiak erakustea errezagoa da, baita arriskutsuagoa ere. Pertsona ez ezagunekin distantzia mantentzea komeni da lapurretarik ez jasateko. Norbait, kendu nahi badit nire kolgantea, edo nire belarretakoak, hurbildu behar da. Baina nire badiotuzten hurbiltzen, ja ezin du. Pitxia bat eramaten badet, saiatzen naiz, gordetzea. Bueno, no llevo nada, unos pendientitos y para de contar. Triste, pero es así. Orokorrean herritarrak segurtasun neurriak hartzen saiatzen dira. Bien cerradito. El bolso lo llevo adelante y poco más. Lapurreta gehitu badira ere, adituek diote ez dela alarmarik piztu behar.